Beatriz Fernandez idazleak Ariadnaren Aria, sexua eta generoa hizkuntzaren laberintoan saiakera plazaratu du Susa argitaletxeko Lizipe bilduman. Egileak batez ere euskararen tipologia eta erabilera soziala, sexuaren edota generoaren ikuspegitik aztertu du liburu honetan. Ariadnaren Aria da, hizkuntza labirintotzat hartzen baldin baduzu, nik hartzen dudan bezala, hizkuntza labirinto bat dela dirudielako. Labirinto horretan sartzen da ni bezalako hizkuntzalari bat, eta hainbat galdera sortzen zaizkizu, orduan labirintoa esploratzen hasten zara, eta galderak, kasu honetan, sexuari eta generoari buruzkoak izan dira. Orduan, nik egiten dodana da, labirintoan sartzen den horri, liozko ari gorri bat ematen diot, Ariadnaren Aria ematen diot, bidaia onik egin dezan eta onik irten dadin labirintotik. Aspaldidanik neukan kezka hori, ia sexuak zenbateraino edo generoak zenbateraino eragiten ote zion euskarari eta hizkuntzari oroar. Eta euskararen kasuan are interesgarriagoa iruditzen zitzaidan, zeren printzipioz genero gramatikalik ez duen hizkuntzatzat hartu izan dan, baina egia ere bada, eta hori aspaldiko lanetan, lehen liburu aurkezpenean esan dudan bezala, Miren Azkaratek jada 92ko artikulu batean aipatzen zuen, ezta? Hau da, aspaldidanik datozkigun gogoetak dira, ez? Euskara generorik ez badu ere genero aztarnak badituela, ez? Eta orduan aztarna horiek, zenbateraino ez ote dugun horren inguruko hausnarketa egin behar, ez? Adibidez, guk esaten dugu gaztelaniaz, gaztelaniaz genero gramatikala bereizten da, euskaraz ez, baina guk esaten dugu kokolo eta kokola bezalako zerbait, ez? Hor pare horietan mailegatutako genero gramatikala daukagu, ez? Edo, ez dakit, garai batean asko eztabaidatzen zen, eta gaur egun oraindik ere jainkosa bezalako hitzak ditugu, eta hori jatorri erromanikoko atzizki bat da, genero adierazten duena, genero femeninoa adierazten duena. Garai batean ez orain behintzat, baina garai batean, hor aktore bezalako hitzak eta alkate bezalakoak esaten hasi ginen edo hasi ziren batzuk, eta horren kontrako, nolabaiteko gurutzada egon zan, ez? Gaur egun erabilera nahikoa mugatua du, ipar-ekialdean, zibereraz, baina, horren olako aztarna, genero aztarna txikien aurrean, badago itanua bezalako fenomeno linguistiko bitxia, tipologikoki, hau da munduko hizkuntza gutxitan agertzen dana, eta gurean badagoena, eta hor genero bereizketa dago, toka, noka, urren ez urren. Orduan, gramatikari baten ikuspuntutik behar bada ez dago batetik besterako alde esanguratzurik, baina toka eta nokaren erabilera aztertu duten ikertzaileek, ala nola Garbine Berezi Hartuak edo Fermin Muguruzak erakutsi digute hor benetan generoak arrakala ikaragarria dagoela erabileran. Orduan, halako gaiek keskaturik edo hasi nintzen berrikusten euskaraz esan izan dana, eta ez euskaraz bakarrik, katalanez, gaztelaniaz esan izan dana ere bai. Eta gero, itano alde batera nik susmatzen nuen, naiz eta enekien ziurtasunez gizonen eta emakumeen arteko diferentziak antzeman behar zirela elkarrizketetan, eta ikusi dodanez, hainbat ikertzaileren lanak irakurriz, hori horrela da. Hau da, asimetria ikaragarria dira, eta asimetria horretaz jabetu zaitezke baita gure kuadrilako WhatsAppeko hartu emanak aztertzen dituzunean ero, ez? Eta gero, azkenik, 3. kapituluan, aztertu nituen tabu hitzak, alegia irainak, birauak, madarikazioak,
Hoi guztiak tabu hitzak dira, hau da, ez dira edozein hitzen tankerakuak, ez? Apur bat astoratu egiten gaituzte, segun eta noiz, non eta nola entzuten dugun, ez? Orduan, beti esan izan da, hori hizkuntzalaritzan, Otto Jespersen 20. mendearen hasieran jadanik esate zuen emakumeek saihestu egiten dituztela tabu hitzak, ez? Eta tabu hitzen ordez, Robin Lakoff, Amerikar hizkuntzalariaren ekarpen oso esanguratsua ere badago. Hain zuzen ere, Robin Lakoffek lan oso interesgarri bat argitaratu zuelako jada aspaldi, eta klasiko bat bihurtu dena generoa hizkuntzarekiko harremanean aztertu duten ikertzaileentzat, eta hor beti esan izan da, emakumeek tabu hitzak erabiltzen dituzte, tabu hitzak saihesten dituzte, eta nahiago dituzte, eufemismoak, ez da, hau da, tabu hitzen antidoto, ez dakite, onargarriago hoiek, ez, baliatu. Eta hori ere arakatzen hasi nintzen, ez, da, hor, ikusi dodana edo, ez dakit, liburu irakurtzea nahiko nuke, orduan ez dute spoilerrik, ez dute zapustailerik egin nahi, baina nik esango nuke, behar bada, hor, eufemistikoki hitz egitearena ez dela nahita ez emakumeen autolinguistikoa, eta emakumeek, tabuak erabiltzen dituztela, ez dakit gizonek beste, baina erabiltzen direla, ez? Lakoffek eta Jespersenek eta beste hainbatek esandakoaren kontra, ez? Eta horixe, liburua, Zabalkundean nire ustez akademian gaudenok ezinbestean egin beharreko zerbaita. Hau da, gu ezin gaitezke bizi unibertsitatean laborategietan sartuta mundurik espalego bezala. Besteak beste gure ikerkuntza sustatzen dutenak eta diruz laguntzen dutenak, direlako diru publikoa eman digutenak, eta diru publiko hori, ez dakit, herrietako familiek ordaintzen dituzten zergetatik dator, ez? Da nik esango nuke gure zeregina dela dakigunaren transmisioa egitera. Eta gai honi dagokionez nire ustez bazegoen beharra esan izan dana, gitxienez gai zehatz batzuetan, hiru liozko hiruari gorri ditu liburuak, gitxienez gauza batzuei dagokienez erakusteko hauxe da bidea, ez da, hemendik atera zaitezke labirintotik, ez? Hau da nik ikusi dodana, hau da Euskal Akademiak esan duena, hau da akademian munduan oroar esan izan dana, ez? Eta Zabalkunde lan bat egiten duzunean, noski interesa piztu behar duzu eta irakurlea harrapatu egin behar duzu, eta orduan nire ustez bidaia egiteko modua eta niretzat bidaia zoragarria izan da, emakume askoren eskutik egin alizatea, ez? Emakume batzuk fikziozkoak dira, ala nola Kresala novelako Tramana eta Briz, eta beste batzuk haragizko emakumeak, ala nola Katalina Erauso, Utergako Joana, literaturara joaz berriro, Frantziako Anderea hori fikziozko emakume horietako bat da. Iruditu zait, kulturan sakontzea eta emakume horien ahotsak, Clementzia Ritzar bezalako emakume fin intelektual sendo eta hor dialektologian eskutuan gelditu dana, eskutatu izan dana, ezagutu etzaiona egin duen lana. Emakume horien guztien eskutik ere egin nahi izan dut bidaia eta nahi izan dut irakurleek ere bidaia egitea. Eta nire behintzat oso pozik gelditu naiz. Gero hau ere esan nahiko nuke, lehen toka aipatu dut, bitartasunarena, ez genero gramatikalean ikusten den bitartasun horren alternatibak ere
aipatu izan dira, ez? Nire ustez badago emakume eta gizon ez direnen autu linguistikoa eta autu linguistiko horri ere kasu egin behar zaio. Esan edot, gauza bat da gramatikaltasuna, ni gramatikarian naiz, eta gramatikaltasunak noski badu garrantzia niretzat, baina hortik aparte eta Azkaratek aspaldi izate zuen bezala sentiberatasuna ere behar da. Ez emakumeekiko bakarrik, baita ez emakume ez gizon sentitzen ez diren horientzat ere.